A8 autobideak Orion izango duen lotura dela eta asteburu honetan autobidea ordu batzutan itxita egonda. Bereziki larun batean, N624an ilara izugarriak sortu zituen autopista itxita egoteak. Dakizuen bezala, abuztuan espero da dagoenekoz lotura hori zabalik egotea eta Zarautz eta Donostia arteko bi norabideak 3 errailetara pasako dira abuztuaren amaieran. Dena den erne, zeren gaur gauean oraindik berriro ere A8 itxi egingo da. Donostiatik Zarautzako norabidean gaueko 10:00 goizeko 6:00 bitartean itxita egongo da. Beraz, Donostiatik Onuntza etortzeko asmoa baldin baduzue ordu hoien tartean, N624a errepide zaharra hartu beharko duzue.